Kaixo, gaur guk Otsoaren ametsa ipuina kontatuko dizuegu. Behin batean, Txanobiurritxu izeneko neskatxa bat bizi zen herri txiki batean. Egun batean, ideia bat otu zitzaion. Beldurrezko festa bat egin behar zuen. Orduan, dena prestatu eta gero, Otsoari deitu zion, eta fantasiazko festa bat egin behar zuela esan zion. Ordu erdi barru Otsoa etorri zen, eta timbrea jo zuen. Tinton! Orduan atea bakarrik ireki zen. Ki! Entzun zen. Orduan barrura joan eta argia piztera joan zenean, zast! Atea golpe bortitz batez itxi zen. Argia piztu zunean, odola lurretik mamuak eta inoiz ikusitako gorputz arraro pila bat ikusi zituen. Otsoa beldurrez josita zegoen, negarrez hasteko puntuan. Bitartean, Txanogorritxu bere izkutalekuan parez letzen ari zen. Otsoa, atea irekitzen saiatu zen bere indar guztiekin. Baina ezin zuen, itxita zegoen. Urduri zegoenean, salto handi batez, salto eta ginen, BUM! Esetek atera zen, bai, eta konturatu zen amets gaizto bat zela. Esnatzean, azkar gozatu eta Txanobiurritxuren etxera joan zen. Dena konpontzera. Hori ezundakoan, gure neskatxa esan zuen. Lasai, ni beti zure ondoan egongo naiz, baina ez eukia inbeste beldurran. Baso honetan ez da ezerrez gertatzen. Eta handik aurrera, Txanobiurritxu eta Otsoa lagunak izan ziren. Eta elkar maitatu ziren.